Bueno, hemen ditugu bi aurtengo bi saritua, batetik Jose Angel, bueno, zer suposatzen du zuretzako sari hau jasotzeak? Bueno, lehenik gore handi bat, nekin gogoratzea, bueno, hainbeste urtetan ibilita gero hor kirol munduan eta futbol munduan eta bueno, ba, benetan pozgarria da, hola gogoratzea batekin eta zerbait nolabait meriturik edo bilatu baduten ere euskal gintzan, indoten ranean, euskaran alde eta bar, ba oso, bueno, ba, hor daude adituak eta holan bada, ba, eskertzekoa da. Zu Jose Angel pixka Athleticeko ordezkari eta bezala etorritzea, zer aportatzen dio pixka bat ziurtagiriak Athletic bezalako entitate garrantzitsu bati? Bueno, nik uste dut beharrezkoa direla konpromisoak hartzea. Eta Athletic bezala beste, nik uste dut beste 1700 badira, enpresa eta bar, ba hori, konpromiso hori hartuta daukatenak, ezta? Eta euskerak ere horren beharra badu, nolabait jarraipen bat, eta maitasun bat euskerari berari, eta hori errotu deirea, hori gizartean, lanean, eta kirolean, eta danean, eta horretarako balio du, hori nolabait olako ekitaldiak, ezta? Eta rekonozitzea hori urtero, ba hori, segure ziurtagiriak egiten duen, ematen duen sari hori eta bar, ba oso ondo etortzen da, motibatzeko jendeari ere bai. Eta gero, ba, nola bai, jarraipen bat egiteko ere bai nola doazen, ba, euskara mundua nola doan, ba, arlo guzti horietan. Urte asko kirolean, pentsatzet, zu futbolari zinenetik gaur egunera, euskararen kontua kirolean ere aldatuko zela apur bat, ez da, Jose Angel? Bai, asko aldatu da, eta onerako. Nik, bueno, onera aliatu nintzenean, ba, euskara oso gutxi entzuten zen, eta egiten zen, bai aldageletan, bai zelaian, eta bar, eta komunikabideetan gutxiago. Utzune hori ikusi genuen gara jaietan, da horregatik nola bait bultzatu genduen ere, hori, kirolkidea, eta iztegi eura bultzatzea eta bar, nik gula maitu nuenean, hor bultzada hori eman ganean, urratz bat esan zela uste dut, eta urratz ganean niko, nik uste dut baliotzua esan dela, agian ba, komunikabidetarako, euskal komunikabidetan ere, erabili izan delako hori, iztegi hori, eta, bueno, eta orain horreke jarraipen bat behar du noski, eta harainetan ari gara, danok uste dut, hori ala izan da dein. Lan egin duen arte, baina egitek ere gehatzen da pixka bat aurretik, ez da? Bai, lan asko dago egiteko, baina bueno, gero eta erreztasun gehiago dagoela uste dut, lan hori egiteko ere, zeren oraingo gazteak euskeraz jakin badakite, gehientzuenak, eta noski, orain behar dena ere, beraiek ere eukitzea, formatzaile eta entrenatzaile eta bar, hori nolabait erabiltzen hizkuntza hori, kirol hizkuntza eta baliokideak, agian entrenatzaileko esateko baliokideak ere behar dute izan, eta horrek nolabait aurre pauso bat esango litzateke horrek ere nolabait jarraipen bat eukitzea, eta nik uste dute ematen ari direla pauso horiek. Primera, eskerrik asko Jose Angel, eta... Ezer behitik, venga.